2.0 eguna. Hori da, zeitzen dugu errezeta bat tradizionala, eta gero bestiak errezeta laburrian eitzen dugu errezeta horren moldaketa bat 2.0. Eta gaurkoan, egin bidugu errezeta tradizional bat, nik gustokuen daukaten errezetia. Zein da? Menestria tradizionala. Behintzat nire etxian eitzen dan morukoa. Hau nire amak eitzen zaben morukoa da. Ezakit, bakit, menestra errezeta pila bat dauzela, baina, bueno, hau da guk arrasaten eitzen duguna. Berez, deitxuko zau, arrasateko menestra. Eta netzako, nau, bateria doz honekin, ze hau hobetzia ezinezkoa da. Claro, 2.0 hobetu ez dakitzen, hau nola hobetuko du. Ena oituta zigorren piropoi beraz bat jasotzen dutenian. Ez da piropo bat, baina egisa da. Errezeta hau jenteak esago, menestra dagoen moduan. Horregatik esaten dugu moldaketa dela. Ez da, hobetzia, ez moderno hau jartia da, beste moldaketa bat, oinarri horrekin. Orduan, menestra hau zelan egin bidugu. Patata laukitan moztu frigitxu ingo da gorde ingo. Eta gero beste sartagin baten, azenarioa, tipula, piparberdia da porrua gorritxu. Tomatia gehitxu, ardo zurixa, eta alkohola urruntzen danean, saltza irabiatu ingo. Hori izango da oinarrixa, hori gorde ingo, eta gero asaloria egosi. 10-12 minutuz, gutxi gora bera. Eta gero bai asaloriak bai alkatxofak, pasauko itxu irinetik eta arrautzetik eta frigitxu. Hori be gorde, eta bukatzeko sartagin baten olioa berotu, berakatzaliak eta urdaiazpikuak frigitxu eta gorde. Eta ja, bukatzeko oin bai, kasola baten jarriko barazki saltza oinarri bezala, ilar egosixak, frigitxutatako barazkixak, patata frigitxuak, zain zuri egosixak, eta utziko 2-3 minutuz dana kosinatzen, eta gero zerbizatuko urdai azpiko eta berakatz horrekin gainetik. Beraz, erreza osagai pila bat dauz, eta prestakuntza desberdina die, baina nik nagoen esango erreza zaila danik. Baina lan asko dauka. Luzia, bai, zaila ez da, baina azkenien die errezeta oso basikoak, egin behar dituguna lanak, baina luze da, azkenean, ez? Egosi, frigitu, arrautze estatu, ez? Errezeta berian, ez? Baina, bueno. Ni akordatzen az, hau nire makitzen dago, ez? Errezeta hau. Eta itxen zauen, iguan, hori jaixetan, ez dakit norbaitzen urte betetzian, edo asteburutan, da igual eskatzen zinun astien zier, ez? Igual, zan, asteazkena, da esaten zinun, segurozu da, igual menestria, ze ointxa faltzeko ordu erdin, neska, itxoin biko zu, igual, apurtxo bat. Orduan, bai, holan geratzen zen, etxean. Hori pasatzen zen berdina, patata tortillaekin, ez dakit konta dutzuten noizbait historixia. Ez, bota, bero, Fonintzenian, izan zen ere lehengo errezetia. Egin duna? Egin ninuna, bai, fonintzenian, Bilbora bizitzen ikasle pixu batera. Eta ni berti akordatzen, nire amak zelan esaten zauen, tortilla patatak, igual eskatzen dut zan, ama, tortilla patata bat gure gaur afaltzeko, eta esaten zauen nire amak, ez tozta denborarik ematen. Da ingotzu, frantzesa, edo lan etxorixo apurtxo batekin, ero lo que sea. Eta orduan nik egin nauen behin, 5 minututan egin nauen, eta esan nauen, deitxu, da nire tortilla patatak guztetan bat hotza jatia. Orduan, hotza, epela, eska gustatzen olan in berrixa. Da orduan, eta osten zan bitartian, nire amai deitxu notzen da, ama, ze sabiz, 2 minututan egin jot. Ta nire amak esan zen, zer? Patatia, zenbat minuten egin, kurruskari egongo zan. Kurruskariz gordinik, zerik, karo, enakixen, eta jarri nagoen arrautzak, eta patatia gordini da hori plantxan jarri. Zein frigitu? Zein frigitu. Oso ondo. Eta, oraintxe, sukaldaritza programa daukat, beraz? Zuen ametsak jarraitu. Bai. Dana dakite hemen, zigorru turrietak hemen kasti ematen zabela, patata tortilla bat imarzala, eta errein zala patata tortilla hori. Gaina, buelta emanion, eta beltza ikusi nuenean, iskutatu nahian da, erakutzi gut, begira, zukalderi patata tortillak erreitxe zaizkiu. Azkenean, zu batetik bestera bakizu, aldea dagoela, eta nik etxean, orduan enaugan indukzioa, eta aldea dago, eta nik egurra eman nion, induzioak zeukan hemengoak indar bat, hartu eta konturatu nintzenako, usainakin konturatu nintzen, aurrena usainakin buelta eman nion, da zegoen, hori, kilkerran beraldeak bezala, belbeltza. Nik uste naturala izan bidala bebai, eta azkenean, kosinatzea, nik askotan esan zigorrien dela, ustot, aste pare bat edo, kameratik kanpon. Nik etxean askoz bodeto kosinatzen dut, hemen baino, hemen azkenean egon bizala, kamerai begira, gero gidoia daukatzen buruan. Kontu kontari, zigorrekin berba itxen, zigor batzutan, berba geisha itxen dauen. Pentsatzen dozu, mutilau, noiz isilduko da ez dakiz. Bai, bera selfieak ataten da ni berba itxen. Gero kosinatzen, eta azkenean, ez daukotzu arreta guztixa jarritxa ona, ez? Azkenean, etxian zauzenean, badaukozu arreta guztixa
platerien, aukibidan lekuen. Bueno, menestra eta zitze egin da, lehenengo idatzia ero 1857koa da, eta orduan ja agertzen zen menestra inguruko, belarrero, hola esatu, belar ezberdinez eta salda batekin ero lagundutako plater bat bezala aurkezta. Lehenetzan oso apreziatua besta. Azkenean barazka, lehen, apreziatu ero dirua zein ez zeukan, aragia eta jateko aukera zeukatenak, ez? Eta baratzeko ero hortuko gauzak ziren gehien bat, errixe handako, ez? Eta hartu baina, zuek menestria janda. Gaur egun guztiz alderantziz, ez? Menestra bada zerbait jolan. Menestra onba jatea, bere lana daukanez ordaindu egin barra, eta nik uste ondo ordainduta daudela, ez? Gernika onduen hori, bueno, Gernika goixen, igobizuko txiakin, Nabarniz izeneko herri txikitxo bat Bizkaian, eta hor ospe asko dauka menestria, eta oso gozua da. Bai, badauz toki batzuk, menestra ezaguna direla bertakoak, eta urte guztian daukatena, baina sasoikua. Ze menestra badauka hori, ez? Lehengo liburuetan, antzinako errezetan liburuetan, hartzen zenuen, eta zeuden, asko errezetak egoten ziren urtaroka banatuta. Esan izaten, lehengo platera, gero bigarrenak, eta ez. Zeuden, udaberriko errezetak, zeuden, udako errezetak, udazkenekoak eta negukoak, orduan moldatu egiten zen, eta bietan aurkitu zen ezaken menestra bat, baina era bat aldatzen zen. Nik hori txori batek kontau, ez txorieneko liburu bebe holan zailkatuta dagoela, ez? Urtarotan. Azkenean, nik bebai, errezeta hau bidali nagoenean da, idatzi nagoenean, Bruselas akine itzen nagoen, koles de Bruselas deitzen dien honek, borobiltxo honek, baina gero merkatura joan nintzen da, ez zauzen, da orduan, horrek ez ditzu jaten. Da gero, alkatxo bebe, freskuak aukitzen baditxuzue, alkatxofa freskuak. Bestela, potokuak. Ilarrekin, berdina, da azkenean, aukitzen dozun barazkixekin. A ber, horrez gara lotzatu. Gaur, hemen txorienen behin bainotan itzein du. Barazki sostuak ere, ez daude gaizki. Aukeran freskoa da oberena, bai. Baina barazki sostuak ere ondo daude. Azkenean dira, sasoian jasotako barazki batzuk, azkarri sostu dituztenak, orduan bere, onura guztiak eta mantentzen gehienak, bai, denak esan dezagun, mantentzen dituztenak, eta zapore aldetik ero, freskoa hobea dela, bai. Merkeago dela sasoiko jatea, ere, bai. Baina, besteak eskura ditugun eta konservako produktuak ere, gaur egun oso nago, eta horburua konservakoan iritzen zait, kapritxo bat noizean, baina hartu eta poto bat ireki. Eta hemen ingen duen errezeta hori, hartu gaztapiskatekin daude estikoarekin. Kapritxo badi ez, potuek 6-7 eurotik gora zainzuriak, patri behira, zainzuriak ze preziotan egoten dira. Baina honek napara di, Baina hori, zainzuri hon batzuk, ordaindu behar da, eta zoragarri daude. Eta, legunean baitu lagun batek aldetzen ziren, ezberdintasuna horren artean, ze esan dugun moduan, menestra bada zerbait, barazki batzuk, eta saltza batekin lagunduta, menestrak hori dauka. Gero egongo zen, panatxea, batek laguntzen, zer ezberdintasun dago panatxearekin? Panatxe izango zen, dauzkagun barazki guztiak egosi, eta egosita dauzkagunean gainetik botatzea olako olio erre bat urdai azpikoarekin, da baratxuri pixkatekin. Zan ezagun, garbiagoa dala. Hemen beti egiten du, haragi, eta salda bat darama, eta baina bestela, zoragarriak biak, eta ni menestra salea guanaiz, panatxe salea guanaiz. Ni menestra salea guanaz bebai, eta goratzen dut nala urtia joan nintzela Madrilera, da neskatzen eguneko menu bat, eta irakurrenan hori ez, panatxea. Eta nik panatxe, etxian ez daukata oitxurarik jateko, eta beti menestrea. Eta hori izkatu da, igual jatetxea txarra zan, Baina, hori izkatu da, galdetu nahen zera panatxe, eta esan zuzten menestra bat. Eta orduan ipetzetan etxeko menestria dana frikitxu eta saltxia zurdai azpikoakin ez dakizat. Eta atara zoztien, olako barazki egosi batzuk, plater batera da, jazta. Ospitaleko, errezeta. Ospitalera etorri nazala, zer? Emoten zauen gaixuen janariz, horrek ez daukan urdai azpikoriz, ez olio errerik, ez zebez. Hor, beti esaten duena. Egiten badugu, panatxe on bat, barazki onak, sasoikoak, bere puntuan egosita banan bakoitza, eta gero olio erre on bat olan urdai azpiko pixkatekin eta, erra da. Nik esan dago, aukeran nahiago dut menestra, ez? Baina panatxe ere, bestela, oso osua da, eta asko erabiltzen da panatxea baita lagungarri moduan, ez? Bigarren plateren lagungarri moduan, barazki batzuk horre inguruan jartzeko, arrai batekin, haragiarekin, eta hor daukazu, zuntza sartzen dituzu, mineralak sartzen dituzu,
Ara, gozazu zigor laban txikitxo bat, zeni? Honekin, ez dakit zuek etxia, baina nik honekin enaz moldatzen. Zara gaiu, ez, eh? Ez. Betiko klasikoa da, laban. Badau beste gaiu bat dala... Hau nahi du berorrek? Hori nahi du. Eskatu zazu eta... Honekin hobeto moldatzen az. Bai, ez dakit. Igual oitxutan hau da. Bai, hori, oitxura kontua da, Patri. Seguk egia da, bueno, guk osteleitza ikasi genuenean, zegoen patatero. Patatero izaten zen, bai. Horrek, txartoko sinatzen zauenek, patati mozten bidaltzen ziren. Ez, patatero tokatzen zitzaigun, zati zanean, zuri tokatzen zaizu soldaduzkara jutea. Soldaduzka izaten zen, ze irudi hori zeneuka jendea, soldaduzka egiten zena egoten zanean, patata zuritzen egoten zenak, ez? Noizean behin, batzuei tokatzen zitzaien pataterora jutea, eta patatero zan behian zegoen lehioak osteleitza eskolan, zubak izu zenbat eundaka personendako kosientzenan. Orduan da, horlako garbigailu bat, erropa garbigailua bezalakoa, barruan dauka horlako bueltak eman dituen gauzat, paretetan dauka lija, eta patata daude hor barruan bueltaka, eta lija pareta horiekin txokeeka, eta iten zaiona da, zuritu iten dira. Baina ez dira erabat zuritzen. Beti geratzen zaizki atal batzuk, eta ibiltzen ginen gero tokatzen zian horrek atara, eta iskinak eta garbitzen honekin, labanakin. Honek esaten dau, nik entzunda daukot behintzat, jan aldala, hau bebai laban eta txip antzerako batzuk eta ingeikela, eta lengo tortilla patata, bueno, gozia zauenien eta itxen zala honekin. Hori entzuna daukar, ez dakit. Patri, jangen ituen hemen, papas arrugaz. Patata simurtuak, Kanarietara jundan edonok, nola tatzen dituzte gaina, esaten dizute, hauek ez dira zuritzen. Patata ondo garbituta daude, gure hemengo patatak ere bai, garrantzitsua da ondo garbitzea, eta patata frejituak nik etxean ini izan ditut, azalda guzti. Baina azala gordinek inoiz ez da jabe patatarena, Patata berez ez da komenigarria gordinek jatea inoiz, beti kozinatuta. Eta ondo garbituta. Eta txipak egin aldira patata horrekin. Nik kasu honetan egin biotena da, patatia laukitan nabil mozten, eta egin biotena da frijitu. Orduan daukat sartagin baten, olixua berotzen, hau patata frijituak, gero jateko gainetik, lauki txikitxotan. Joango gara, apurtxo bat, frijitzen. Gero, hemen daukau, barazkixak gorritzen, daukat porrua, daukat tipula, piperberdia eta azenarioa. Eta hemen daukat azaloria egosten. Bruselasa erosten banauen, horra bebai botako notzan, eta alkatxofa freskoak, ero bien hauena. Baina momentuz, bakarrik azaloria. Bai, eta udan, sasoikoetara junda, udan erabiliko genion kubiatxoa, erremolatxe botaleo, lekakero, lekak botara zaizkio, bai ero bai beti udan. Eta orain, lekarik ez ditu botako... Bueno, menestra esaten daue, italiatik datorrela, minestrone sopatik... sopa ero esan nahi duena, eta minestronetik datorrela. Eta minestrone bebai badauz desberdin asko, minestrone da italiar sopa hau, ez? Eta nik produten minestrone danak, dana desberdina. Jatitxe batera ez da minestrone eskatzen dozu. Edo interneten erresta bat aurkitu da, dana desberdina die. Zazkenean hori sasoiko barazkixekin iten. Eta hortaz gainera, guk, egin duen hemen bat, eta erabili alda aukera, normalen pasta botatzen zaio, baina bat modu bat arrozadekin baita. Arroz pixka batek, minestroneari. Bai? Bai, eta orduan, horre, betikoa. Azkenean da, guk esaten duen hemen, sasoian arabera, sasoiko barazkiak, sasoiko frutak, sasoiko arraina, dena dakoa, eskura daukaguna, oskailua iriki, zuramak esaten zena, ama menestra nahi dut, oso ondo. Menestra egun batetik bestera, zelengo eta behin, etxean ez ditugu izaten, menestra batek behar izaten dituen barazki guztiak, ez? Inaldizu, menestra light bat, igual konserbaen bat izango du etxean, azenario batzuk izango ditu, patata bai, baina, agian azalorea ez du izango, ero... Beti falta da zeusen. Neri galdetze doztenean, zein da, holan era on bat osasuntxu jateko etxian, edo ondo jateko etxian, ez? Eta nik pentsatu dut, dala, beti zu hornitzea, zu sukaldia ondo hornituta aukitzea. Da, eskenean potuak aukitzen baditzuzu, kalitate honeskuak, beti aukitzen baditzuzu, horburuak, alkatxofak, ilarrak, eta holako gauzak iraungitze da, eta luzia daukienak, ona da, ez? Azkenean, igual, ez daukotzu ezabez oskaiuan, ez daukotzu ezabez freskua, baina potuekin bebai, errezeta politxen zeike. Adibidez, hau, tomate birrindua, potua, irina be, normalian hor aukitzen da, oi asko salda be, laukitxotan erosi zeike hau einjakua, eta bakarrik freskua da azkenean da, arrautza, patata, beti etxean aukitzen itxusun gauzak. Nire kuadriako baten etxean, igandeak ziren egun berezia jateko garaian. Hori izan eguna jaten zutena ondo. Eta zer jaten zuten dana? Zer? Potokoa.
Hori bai, baina egaluzia 12 eurotako egaluze potoa. Poto premium. Oliba, 500 gramo, 16 euro. Gero, sardinak, urdai azpikoa, dena onuna eta zan pikotea. Ez zuten, esatez duen, guk igandetan hemen ez da kozinatzen. Baina bikain jaten da eraberean. Eta askotan inalda, konserva on batzuekin han jarri eta zein ezaio gustatzen horre, pikatzen ibiltzea olako gauza. Nei behintzat pila bat. Bueno, hau ja, ja dau. Berez bakarrekin bideguna da, arrautzetik, lehenengo irinetik pasa, gero arrautzetik pasa, apur bat osten utziko. Beraz hau inja. Eta hemen esatia bakarri falta zaigu, sasoikoa jatea, beti merkeagoa dela, ez? Eta berdina izango leka batzu jatea udan ero gero jatea, gero jateak ez dauka zaporeik eta garestiagoa dira, ero tomateakin berdina gertatzen da, gero osasuntxuagoa da baita, nekazarientzako duintu egiten dugu beraien lana, orduan nik uste dut dena onura direla, eta aukera badaudela gainera, hor badago, udaberria heltzen da momentu hor baratza pixka triste egoten da, oraindik ateratzen daulako gauza pila bat eta... Baina, udaberria nik esango nahuen dela, nire sasoiko zakit. Igual gogokuen udaberria, Baina, kalidade, dauzkazu gutxi, kalidade oraindik horra iralako hortua, udarako ja daukazu prestatzen, eta pila bat daukazu azten, baina gutxiago dauzkazu. Udaberria eta uda bitartean dago momentu bat, daukasuna loratzen dana, loratzen. Bai, apirila eta maiatza izaten die, hori ez, zain zurixena, alkatxofena, da... Bai. Nei, sasoi hori asko gustatzen gat. Bai, baina, onak, gitxi. Gure Julenek, gidoiarixak bidaltzen dozku erronka bat. Nik esaten botzute holan fruitu bat edo barazki bat, zu kapaz izango zinek deke esateko noiz dan jateko garaidik onena? Ontxe esango estazu? Honei, barazkixak berdin da nola mosten dituzuen, ze gero birrindu inbiditzugu. Berez, mostu guru zuen bezala. Txiki mosten badituzue, azkenean lehen hau ingo die, baina bestela, holaxe. Eta orduan honei, tomatia botatzen dutzagu, tomatian ostian. Arraua. Hau horrentzako da. Eta hau segitxuan, alkohola lurruntzen danean, irabiatu ingo, eta ikuiko ja, gure saltzia, gure oinarrixa, enja. Orduan, ingotzu jokua? Venga, bota. Bat erreza. Nik uste dut gure ikusentzuliok bai, jakingo da bela. Tomatia. Tomatia. Kontuz, geroz eta luzia izaten da epiaz, uda honeta, uda luzia izan da. Hombre, gure etxean egizazan, egia da hemen Euskal Herrian aukera daukaula, Nafarroan lehenago azten dira, Nafarroako tomatea batzu onak badaude maiatzean da jatea, baina gure etxean, gurean, ustaia bukaran abuztuan izaten dugu. Eta gero, hori bai, jan izan ditugu aurten, ia urria hasieran ere gure baserriko tomateak eta piperra jan izan dugu. Ekarri zinuen hemen zuzuraman hortuko tomatiak eta ederrak. Hor, baina, eta jan dugu tomate batzuk, egon dala, ja, jende badakin, landarea ia dana lehortutan hilda, eta tomateak oraindik heltzen, eta ederraskoa jan izan ditugu. Eta piperrak bai, oraindik. Gehiago esango dizut, oin hemen abenduan gauden hortan, txorieneko baratze hortan, badago piperren bat, alez, abitu, tomate hau ere... Daukau txorieneko tomatea? Alezek, hau, han zegoen gure baratzean, han diskutatuta. Abenduan? Bai, eta hau. Ederra. Zelan dau? Osoa. Zelako gauzak iten dien showa altzatzeko. Bagizu nire bizioetako bat txikitan zala baratzea, udan, jutea, horture, gatza apur batekin, eta gatza hartu bota holan tomatieri, eta mokaduka, zagar bat izango gasa moduan jatea. Hori da, lazerra. Ez oli horik, ez ospinik, ez zer. Gatza apur bat. Erra. Hau, hemen izkutaukot, zebakit, hemen jende asko da bilela holan patatak begiratzen da, gero tikauko itxula. Baina, bueno, bitartean, hemen barazkixa dauzkau, ardo zurixa bota du tomatia bai, salda botako, utziko 5-10 minutu egosten, eta gero irabiatu ingo. Bitartean, hau garbitzen noia, horburuak eta azaloria pasako itxugu irinetik eta arrautzatik, eta frigituten jarraituko. Eta hau esan da, salda badau eurixa hotzakalean. Ikasin biota beste xaskez, nigan ez dakit. Bueno, hauia birrindu dugu saltzia, edo saldia oinarrixa, hemen bai
utzi ditugu aldamenian gehigarrixak, zainzurixak, hilarrak, eta patatak, ikusi oso, nik konta behin ditut, eta patatak desagertu injat pare bat. Zizki, garbitzen aben bitartean, hemen... Baina ez da desagertu indirela pare bat. Gaine, iradokizun bat indigute, alioli pixka bat, mesedez? Bai, gainera. Bai, horrela izan da, Patri. Ikusten zuen hemen jendia, exigentia da, Bai. Gaina, pixka soso daude da, ose, mutila zuen, ze uste zuen. Honek, nik ustok izen dengo diela hemen azkenean. Ba, ez. Hau, txorieneko dietia. Bai. Bueno, hori, sasoiko, lehen Patrik izan da, tomatia eta dano dakigu. Nik uste gaur egun jendea badakila, eta ez dakirentzat... Erronkia. Ez dakirentzat... Zerekin. Zaki frutan bat edo garazkin bat. Bale. Oinez izan ez behar raru, Zeran, ez dala izan. Beio, makatza, nosko da? Urtosokue. Negukue. Jale. Gipuzko eraz, batu eraz nola da? Makatza, ez? Makatza da guri, Bizkaieraz. Baina nola esaten da batuan, ba? Udarea. Udarea da. Bada neguko udarea, neguko udarea bada hori erabiltzen da, pixka berandu azten dana eta gogorragoa eta dana, baina besta, udakoa. Sagarra be udakoa teorian. Oin, guri tokatzen zaizkigu, laranjak, jatea... Mandarinak, gaztainak. Gaztaina fruta da. Mandarina gainera, akortatzen az, ikastorara zoi esenean da motxilan mandarina pare bat zaukotzula, da gero egun osorako usaina. Eta klasien basakotzen norbaitek eramaten zauen mandarinak, zuen zinun, arrek mandarina dauka. Bai, mandarinak eta... Usaia honon. Usaia da, bizilagunak azalorea egozten dutenean, nik ustut, etxe guztiak dakila. Gero zapori ez da intxerra. Hor zu egon da Saus, Tailandian eta hortik, da handa bebai dauki hori frutia, durian frutia. Eta hori debekatuta dausatzea, garraio publikoan ezin zara fruta horrekin joan, ze, usaia da oso txarra. Baina gero zaporia ez da intxarra. Zaporia gozua. Gozua, Ni gozua iruditzen, da berezia, ez tozu espero olako zaporei, eta da oso krematxua. Eta badauke igual pizkat, gazta urdina esango banuke, ez dakit, olan pizkat ozea, baina gazta urdinan usaia basaukan, ez? Olan fuertea... Ez dakit, geixegi pentsatzen gatori izatea. Bueno, honek, joango gara orburuak... Gazta urdina gustatzea jazu zuri. Niri bai, asko. Asko, nik pikatzen dauen dana, gaztea pikantio dana. Joango gara orburuak pasaten irinetik gero arrautzetik, eta gero, joango gara frigitzenik aukeratu dutena da, ekilore olioa. Zestondai, hori, zapore asko emotia. Eta berdina ingo gero asaloriekin. Nik asaloria indotena da, lore txikitxotan mostu egosi baino lehen, eta holan ja badau, mokadutxo tamainoko zatitan mostuta. Hemen baita sartu halko zen, eta sasoikoa, lehenko honean Patrikin zituen zerba horri mamiak, beteakin beharrean, beteak utziko ditugu, bigarren platerako. Betiak itxen bozu, urdai espiko da gazta, ez da menestran sartu, horrek bai itxen dutzu da. Hori ja da, estatua bat. Neikoa, beraiek, baina horri mamiak bakarrik arrautzatik, irinetik eta arrautzatik pasatuta, eta hor sartzia, 2.0, egoki geratzen da. 2.0 hitza erabiltzen dugu, Ez que 2.0 ondo etartzea, jokupiak demoten du. Bai. Bueno, barazketa itzeiten egin gara, behitu, oskailua, ez? Oskailua nik ustut. Bai. Lehengunen esaten genduen, munduko, zein izan den, asmakizun onena, ez? Eta azuketanik beti ezagutu izan dugu oskailua. Baina lehengunen etorri zitzaidan emakume nagusi bat, eta ikusi zuela gure saioa, eta berak esaten zuen. Niretzako munduko gauzarik oberena izan zen, asmakizun onena, oskailua. Bai. Ez, azkenean, lehen erosketak egiten ziren, gutxinaka, eta, lehen gatzean, eta gatza sartzen zaben, gatzean, baina nahi duzak gauza freskoak egiteko, arraia, hoxe makaia bajate zuten, baina bestela, arraia eukinezkero, jani marza zeituan. Egoten zarolan freskerak edo? Baina freskerak segun nuz, eta zesa zoitan, badaude, etxeko atal batzuk gutxio berotzen diena, baina aurtengo udakin, freskerarik uste dut ez zela, existituko hemen Euskal Herrian, freskerak ez ziren ongo. Eta oskailo bai izan da, azkenean, aukera gordetzeko denbora luzean zehar, gauzak. Baina hala ere badaude gauza batzuk oskailuan ez dienak sartu behar. Adibidez? Adibidez, bananak. Bananak oskailuan ez dienak sartu behar. Bananak beti kanpoan. Baina hori itxen dau jendiak edo? Jendiak egin dago hori. Bai? Bai. Izoskailuan, nik izoskailuan sartze ditut, gero izoskisak iteko da. Baina oskailuan sekula. Baina badau jendia. Ero patata sartzen dituena, ero kipula sartzen dituena, ez dut ezetan behar, patatak ez du behar. Ni patatak, behin Instagramen, arrapa zuztan zigorrek, jarri nitxula,
hor frigorifikoan patatak. Ze daukat trauma bat, ze erosi nauen behin, niramak araban hartzeitxu patatak. Eta eroseitxu beti, kilo pila bat. Sakua? Bai, sakua hundixak. Eta orduan, oparitxu inzostan behin, eta nik etxean aukin hauen, eta ustelduin jaten, eta usai horrekin. Daukat, hainbeste trauma, ontxe eroste ditu dara gutxinak, gutxi eroste ditut 3-4 erabili behar ditu danak aste horretan, eta oskailuan saltzeitzu, ze usai horrekin nau. Kampuan izan da, gutxinak erosten bauz ez dago inungo arazoreko da. Gutxinak erosita. Eta gero, tomatea badago, jentea goitura dauka tomatea sartzeko oskailuan. Tomatea berez onena da kanpoan, eta horre bebai, baratzetik jun batzen, beharra aina eta jun jaten. Baina tomatea ere, helduta badago onena da oskailuan sartzea. Aguakate bebai, behin baino gehiotan aipatu dugu, lehenengo sagar artean, fruta artean euki gogorra baldin badago, eta heltzen zaigun momentuan, oskailuan iraungo dugu egun batzuk gehiago, ze kanpoan jarraitzen badu, zeituan helduko da, eta orduan geratuko da moduan, pure bat diteko moduan. Bai, jendeak itxen dagoena da, nik, hori ez dutela ulertzen, txokolatia sartzen dago frigorifikoan. Hori oso txarra da, ezetasun ez da ona txokolatearen laguna. Bai, baina gero, txokolatia jaten dosunien bebai, normalia, nire lagun batzuk eta etxietan hola naukitzen da. Eta txokolatia bauko zu bai, oskailuan dago. Se sabiz. Eta hori, zapore gutxi hau dauka, eta ez da bain krematxua. Orduan, hori, pekatua da. Gorra da, eta testura aldatzen da. Badaude gauzatzuk egia da, behitu ba. Lehena, gazta, urdai azpikoa, gurina ero. Horrek, nik gordetzen ditut oskailuan, baina erabili behar baditut, badakit erabili behar dudala, gazta jan behar dudala, ordu bat, 2 ordu lehenago atera egiten dut. Zeratik, kanpoko temperatura hartzeko, eta saborea, egia da, oskailutik ataratzen badugu gazta batek, ez dauka, hotzak hori dauka ez, iten ditu, zaporeak eta iskutatu iten ditu. Eta behar dut gauzatzuk, urdai azpiko bat, urdai azpiko oskailutik atarata zeituan, ez dauka usai zapore handirik, baina zuk urdai azpiko bera usten duzu kalean, ordutxo bat eolan kanpoko temperaturan, eta ja usaia. Lehenengo da, usaia beha altzatu egiten zaio, eta hori, brillante hartzen danien jartzen urdai azpikoa pixkatolan koipetsua gainekua eta... Hori da puntua, hori da momentua jateko. Eta gurinanekin berdina, gurina, lehenko eta behin, ogian igurtzeko, koste egingo zaigu hotza baldin badau. Kanpoko temperaturan baldin badau, igurtzi ongo dugu, zapore gehiago izango dugu, baina gero, komenia gordetze oskailuan. Baitu, lehen gunean ezagutu nahuen, zurekin ikasi zauen tipo bat. Bai. Gazte, hori, Leioako Zalaitza eskolan, Michel Suárez. Bai. Bera Bilbotarra, baina antxe Gasteizen bizitzen dela 20 urte do. Eta ezagutu nahuen pintxo lehiaketian. Da berak irabazi zauen Euskadiko pintxo lehiaketia, intzauen pintxo bat, zala bollo de mantequilla. Hola, Bilboko gurin, opillan, antzerako pintxo bat intzauen. Eta berak esan zauen, pintxo horrek eskaintzen sotzala, pila bat eitxia, alzainen pila bat, eta gero oskailuan gorde, kamaran gorde. Baina, inbizinuna da, igual ordu erdi edo lehenago atara, gurinak aukitzeko, hori dizdida hori, brillo hori, aukitzeko testuria be askoz be, lehunagoa. Pasako ez da beste bizardezka zelan. Eta boioa, baina, boioa, ero moldaketa bat egin zuen pintxo moduan. Igual, kopisa bitxen datzagu errezetiazuk, konfiantza daukozu berakin, nik oindala gutxi ezagutu nagoen da, igual eskatuko zau errezetia, ze hori bai da ostegun bat ditxeko, azteko tradizionala bollo mantekilla bat, eitxia, eta gero, pintxua gazixa, da orduan itxen zauen opila, itxen zauen patatakin, itxen zauen irina eta patatakin, eta gero bete itxen zauen, jartzen dutzen gurina, eta gero jartzen dutzen antxoa ketua. Hola. Eta gero gurina bebai ketua, eta jartzen zotzen horako... Eta patre parkatu, tamainoa zezan, betiko boioan tamainoa, ero zien txikitxoak, ez? Mokadukoak. Bai, mokadukoa. Oso gozua. Batzuk ematen dute buruari, Jo baiet, horre bai dila, 2.0 da. Ni bakizu, ni txikitan hasi ninduten, ia olako gurinezko boioa jaten, nire arratzaldetan amak nahi zedanean hola pixkat mimatu ero, ekartzen zuen hori, eta ni beti kotxean orduan nire arreban onduan jartzen nintzen, zainuak sekule zuen bukatzen berea. Orduan ni jaten nuen nirea, nire arreban erdila, ero 3 laurden. Baina normalean hori tarteko normala jartzen zizkion gure amak, eta niri sartzen diazuna hori txoixoa eta txokolatena nire amak sekuletzigun prestatzen, baina nire kuadriako eta launek bai, eta nik orduan gero dastatu nuen, baina urteetara, esan gauza bat, orduan esaten, hori zer da, eta ni gustatu zitzaidala, niri. Ez dela guk, esan, betiko hori tarteko, txokolatiana,
txoixua, urdai azpikua, tokatzen. Hau txorienek Gipuzkoan eta ikusten da bebai asko da. Igual ez dago jakingo zedan, gurineko opila, ze nik uste dela gozo bat, bakarrik Bilbon jaten dana. Nik Bilbora joan nintzenean bizitzen unibertsitatera eta joan nintzen arte enaukan probauta. Arrasaten entzeuzen? Ez, beste opil batzuk, bai, baina holan gurinesuek ez. Holan kremiakin eta esnegaiekin, bai, baina bestelakuak ez. Eta joda, opil bat gozoa gozaltzeko da, ez da larrei gozua. Zarautzen oso, Zarautzen aizpurua gozotegian, gure kolaboratzei izan zen Horazio Txazinen maizuak, bere gaztea garaian, Bilbon ikasi zuen, eta opil hori ekarri zuen Zarautzera. Bakizuz esan doztien gaur makillajian, igual gero bronke botakosti, baina ber ez dauen ikusten. Zauela hemen kolaboratzaile bat etorten zala gozuak eta iken, zala super guapua. Zauzela danak maite minuta. Bai? Bai? Baina zen txorieneko aurkezlea? Ez. Beste bat. Batek itxen zauela gozuak. Horazio Txazin. Horazio izango zen. Horazio politxa? Zu politxa za Horazio? Horazio dugune guzten gaitxo, Bai. Horazio, muxu bat Horazio. Bai, ze oin gaina surfeiken ez dut uste hongo danik, egoten dauz bestaldean, eta errepikapenak eta badakite ikuste dituela, orduan. Horazio. Eskongabe basauz, bidali email bat, txorienea bildua itv.eusera, eta bi seme alaba dauzka. Nik ezaten hauen, hemen Celestina moruen inbel makiajekuekin, eta gaina bukatzen nirekin hasiko da. Senditzen du, bai, holako bat, ni nahi dut etxean. Jatorra eta gaina gozo gila, zen nahi zu gehiago. Guapona, zan detaile bat, egia esan gehiagi ezitzaidan arduratzen ni. Jatorra eta gozo gila honekin horrekin moldatzen ditzen. Ondo. Bueno, Patria, hau zer? Niko nila nahiko ingo ditut. Eta orduan joango gara, hau utzi ingo, eta joango gara hemen, menestrako gauzak gehitzen. Lehengo ilarrak, potokuak esan dugu, kalitate goreneko barazkiak. Berez, hemen, oinarri bezala, gero jarriko ditugu patatatxuak. Bueno, patatak igual bukaeran jarriko ditugu. Lehengo honeik, zainzuriak, bai, holandana gainetik. Ze ona. Eta ero goratu beste rezetat, ingo gara, ez da menestra. Egia esan ni menestra ez da. Izango da, barazki batzuk, beste modu batera inda, baina, beste aukera bat ematea, norbaiti. Gero, jarriko ja, frigitxuta dauzkagun azaloriak eta orburuak, hemen txe. Ai, honek dauka, hemen ez... Bai, honek be bai. Orkola gehiatu zaio. Bai. Oxua, Ni normalean egiten ditu denean olako gauzak menestra erdiak ez dira iristen. Horrela jaten dira. Hemen grabatzen gabizlako bestela ikuste dituzu ja, holan, prest. Arrankatzeko prest dana. Bai. Moldako ditugu honek bi azkenak. Bai. Gero patatatxuak. Eta azkenengo momenturako utzi dugu urdai azpikua. Urdai azpikua zingo zu plantxan hori da, berakatzakin. Ondo. Orduan. Ez pausu asko dauz errezeta honetan. Bai. Hau, garbitxuko eta purtxo bat. Eta gu gaina, daukaguna hori, bigarren errezeta beti ekartzen ditugu aldala moldatu aldienak, ez? Egin aldituguna, lusatu alditugula, ero motz-motzak iteatan. Nire gero ingo da errezeta berez lusatu inalda, baina motz-motza itea ere badago, orduan, zu lasei, Patri, zure martxan, ondo egin errezeta. Ze jendeak nahi du. Bai, ez da. Momentu zuengo gara, berakatzakin. Eta urdai espikoa, satitxotan. Urdai espikoa, bai, satitxotan nik eskuakin ingot. Eta golan gero gainetik botatzeko hau ez, olixo erre hau, igual olixo gehiago botakot zau. Gehiago kitzeko eta patatatxuak. Berez hau, atzo ingauen ez, lupia, lurrunetan, nolan esan gauen errezeta harina faltzeko. Hau igual ez da oso harina, zedena frikitxuta da, baina gozua da, harimarako gozua. Bueno, baina alde batetik sartu harimarako osasuntxua. Patri, alde batetik sartu dituzun kaloriak, beste aldetik azkenien barazkiak erabilitu. Barazkiak badakizu direla kaloria gutxienetako eta euskaten elikagaietatik, Orduan, nik uste dut, alde batetik, hau da, gin eta jan. Igual joan biko naz nire bai txiloera, ez? Olako lasterketaren bat edo itxera, ze nik uste dut menestra honen haustian,
Bai. Bila dotela. Bueno, gero ratzaldean nik imardu 2 ordutako entrenamentua, torri. Urtengo jakoz, mazazpi kilometro lan. Txikirri-txakarra, lasai, holan. Esfortzu gehi gabe. Baina nunin bioso. Zenik eltxera guro jatia. Ez, hemendik. Eltxe, tokitan dago. Ez. Hemen ingurua, Miramon inguru hontan, pasiatzeko zoragarria. Bota, esan izan. Bota, zuk atara platertxo bat niretako. Egun baten, zuk ez duzu ezagutzen ingurua, ez, Patri? Miramongo, maiz, basua, ezagutzen duzu? Ez, basua ez. Basua ez. Hemen benetan, aukera baldin badukazu, egun baten Donostira etorri. Eta ona Miramon goinean dara, eta hemen dagoen basoan pasiatzeako ibiltzeko aukera badukazu, bala olako ibilbide bat, zoragarria, bizikletan inalda, oinez, korrika, nahi duzu moduen, baina basotik galtzeko aukera dago, katamixerrak dauz. Ez duenak ezautzen katamixerra, Bizkaian katagorria. Koiara baten bilan abilen, baina, hobeto honekin ingot. Orduan, hau igual ez da munduko errestarik polikena. Horregatxik aukeratu dugu lanko platertxo baten itxia beltzakin. Tamen jarriko, danetatik apurtxo bat. Jarriko usaltzia, jarriko urdai azpikua, barazkixak eta patatak. Eta hori jentea hongo da esaten, horrela, barazkia jateri badago. Bai, ez da. Bueno, urdai azpikuekin jendeak beba itxen dago arkumiakin eta. Bai, hori tipikoa da. Hostelaritza eskolan egon ginenean, zan, errezeta klasiko bat. Bueno, a ber, ni honekin hasiko naz, behitu azal horietoko jat. Niretzako bai. Patata putxo bat, urdai azpikua. Ui, bueno. Goxua, Jo, Zorionak, Patrizian ama. Horrela, Patrizian ama ez, Patrizian ekin jo da. Baina bere errezeta da. Claro, a ver. Patrizia, zorionak, benetan oso goxua da. Bueno, ontsa gato zure erreztiak ez da. Barazki salteatuak onjo musarekin eta gazta txirbilekin. Aukeran, iratiko gazta. Ona, goxua. Etxean hau neukalako. Baina edozein gazta jarri aldiozue. Nik lehengunean aipatu nuen, nire maitatuena. Gazta onjua. Onjua, holan, zapore pixkat izateko. Hau izango da, azkenean, inuen hemen ez daizu onjo gelatina batekin, daulako barazki saltea, antzeko zerbait, baina bi aldaketa ingo ditut. Ingo diot onjo mus bat. Onjo musa egiteko, hemen daukat salda bat, onjo salda bat. Gero salduko da nola egiten da. Eta ero ezberdina izango da, oinarrian eramango du, latako tomateak hartu ditut, hasiak kendu ditut, eta ingo olako tomatea oinarri bat. Gero barazkia salteatuta, gazta txirbila batzu gainetik, eta txintxampun. Gora San Fermin. Nola egingo dugu hau? Lehenengo, onjo musa egiteko barazki salda baten, onjo atal batzuk egosten izan ditut 40 minutu, gero gelatina xafla bat urtu dutor, eta esne gainarekin nahaztu ondoren, sifoian sartu eta listo izango dugu. Bestaldetik, oinarria tomatean egingo dugu. Tomatea, modena ospina, oliba olioa eta gatza nasi, birrindu eta gorde. Eta gero, garaiko, orain eskura dauzkadan barazkiak salteatzen jungo naiz. Azenarioa, zerba horri mamiak, gari zein zuriak, Patri lapurtutako azalore atal batzuk, porru xamurrak. Hau, baratxuri bizkatekin salteatu, eta listo. Ez dauka beste zer. Eta esan dagoa, berezitasuna da hau, ikuste duzu, pixkat ostutzen dao. Da un norain jozu? Salda bat hartu dut, barazki salda bat, eta aukindu onjo atal batzuk hor, 45 minutu egosten. Ez da, 45 ordu, senyor. Minutu, zeinu. Minutu ordu ez. Onjo zaporea dauka. Eta gero esne gainakin aztukot, eta sifoian sartuko dut. Eta inguna, holan apar moduan altzako da. Az gaitezen. Az gaitezen, bai, ze hori bestela arrotu inbarko zan da, bueno. Orduan, azkar. Nik ingo duan orain, jarriko ditu lehengo barazkia salteatzen, ze hori da denbora gehien emango dira. Bestea da bakarrik nahaztu. Lehenengo ingo ditu danak, zeinzuriak, orburuak, azenarioa, dena batera. Osondo. Dana batera. Lehen bakabizen hitz egiten, oskaiuan kontuan, oskaiu egora da oskaiu bera, eta zuk oskaiu ze temperatura jaten duzu? Nirea dau, 3 gradutan oskailua eta izozgailua 22 0 azpitik. Gomendagarrixena izaten da, 5-8 artean oskailua, eta izozgailua 18 0 azpixan. Beraz, hurbil zabit, ondo zabiz. Bueno, hor, sukaldariak horreko deitzu dira zue bakatzak bere mania dauzka, eta ni hortan niko berezia naiz, nire mania dauzka.
adin bat badaukagut, orduan. Eta orduan hori gustatzen da, temperatura hori, baina, bueno, bai, bost baino gehiago inoiz ez, bost, bai, ondo dago, bost baino gehiago inoiz ez, eta niri izozgailua aldala hogeta bizerazpitik. Nik normalien aukiten dut oskailuan ruletatxo bat, bai? Eta orduan daukat batetik 6ra. Eta nik jartot 3an. Ez dakitien 3 gradu edo dan batetik 6ra, olako berak daukan... Noskoa da zure izozgailua? Zarra da. Etxien zauena. Da, ingauen obra, baina sukaldian ez gauen orduan. Sukaldia falta da. Eta, bueno, han zauena. Orduan, noizian behin, asko betetzen bote oskailua, bultzatu itxendotzen nahi barik, ruletatxo horrei, eta gatzegat 6an, eta dana izoztu itxengat. Bueno, 6an edo batian eskeztak izein dan zenbakixa, baina batian dana izoztu da da ruletia. Baina 6a badakizu ez dara, bintzat egokia ez dara 6a. Nik 3an daukat beti, holan ertainan hori da. Eta hor moldatzen asondo. Bai, hor aukera daukazuna egunen batean, termometroen batero izan eskero honek kozinatzekoak, oskailuan sartu, eta ikusi zein dan, eta horrekin jolastu pixkat, baina... Baitu, ez dut inoiz pentsa, eske... Bai. Ai, notatzen da ikasi dozula, Bai, egia da, ni lehengo labean, ni lehen egon bizi nintzen etxea, labea zarra zan. Eta zeukan, temperaturak ez dauka, txokoetara elkartetara juten zaetenean, han batetik 9 egoten da, baina ez du jartzen ze temperatura da. Normalen ez du jartzen. Eta orduan, arriskoa daukazu, jakin gabe, gehiegi txigortzekoa. Nik, bakitena da, etxia, sukaldia gero berrizten bot, egingot aukeratu, etxetresna elektrikoak daukienak kalifikazio energetiko egokiak. Ze badago lan taula bat dala atik gera. Eta orduan geixau kontsumitzen dauen... Bueno, geixau kontsumitzen dauena dela G letra daukienak. Eta gutxien A letra daukienak. Orduan horrekin jolastu bizuen. Bai, hori gaur egun saltzen dituztenean horrela saltzen dituzteia. Letraekin hor daudela eta hor agertzen da adala, nik hori dakit adala gehien onena, gutxien kontsumitzen duela. Eta bueno, nik uste dut interesgarria dela etxetresnak erabiltzean, hortan behiratzen. Bueno, baratxu hori hemen bota dugu, eta oin hori, barazkiak, gure barazkiak, zandakoa, azenarioak, hauek dira, zerba horri mamiak, bat utzi dut erakusteko. Dana sasoikua. Bai, eta bingo dena, salteatu, hemen utziko salteatzen, eta gero, oso erresa, hau, dala, gure onjo salda, esne gainarekin azu, eta hau etxian inbar bagenun, sifoirik ez badaukagu, sifoirik izan ezean iten dana da, arrotu inbarko genuke lehengo gure esne gaina eta esne gaina horri gero bota gure salda kontzentratu hori, ez? Nik ez daukat sifoirik, baina, olentzero garaia hurbil daukagu, ez? Abenduako 24, hor bueltan da. Eta igual, holan, adituak basari edo saliak basabize sukaldaritzan inguruan, erosizeik olako tresnatxon bat, txantilli kremaren salea basarete, esne gaina sartzen duzu hemen, glasa azukre pixka bat, vainilla estraktua, eta gero batek egiten da modan. Hola. Hone, gero sartzen zaio karga bat, nik uste batekin nahikoa izango dela, gaza, hau ondo itxi, eta baintzuko. Baina, abenduako 24 baino lehen badaukagu hemen beste data oso garrantzitsu bat, dala EITB maratoia. Eta, EITB maratoia, 2022koa, da esklerosi aniskoitzan ikerketan alde, ez? Gaiz dirua biltzen, orduan hemen eukiko zue olako kontu korronte zenbaki bat, edo bizun bidez bebai aldo zuein. Orduan, eta bebai, gero, einzeiken beste gauza bada, zuek grabau, gatibuna bestixa sakonien jarri, euritan dantzan. Eta hori igozeike EITB-ko webgunera. Hemen jarrikotzue, errotuluan jarrikotzue informazio dana. Joan zen urtean? Nik bakarrik ez olioa eta modena ospina hemen botako dituela. Eta birrindu. Ezkena bien hemen gure etxeko publizidadia egiten eta emozionatu egin naz. Nik enizuen moztu nahi. Ez que emozionatu egin naz, gaina daukat iragarki pila bat emateko gure ikusentzulio dauko. EITB maratoia, abenduak 16 beba, ezka abendua dauka agenda politxa. Abenduak 16, ETV-bin, ertzainak kontzertuan. Nik ez dauka sarrerarik, berez telebistan ikusikot, lasai, etxian, inobezen, nola esaten da? Zer?
inobesen bezapien usaina aguantau barik, holan etxien, lasai, nire garagardotxuakin, da holan ikusiko kontzertua. Ba, nik osatuko bertatik bertara. Uz dezagun, hau, beste 3 minutu salteatzen, eta oinarrian jungo dan tomate saltza hau espeziatu dela ensalada bat berrinduta, neiko. Eta hemen daukagu gure aparra ere prest daukagula. Montatze besterik ez da. Eta, basta. Tita. Ba, oinarrian gure tomate ensalada berrindu hau. Eta salta, hotza da, eske, kamaretik kanpo eman dozta purtxo bat, da nik beru pentsetan ensala. Putza egin hasi behar zen da. Ez, hau da, hotza. Bueno, hotza. Kanpoko temperatura. Bai. Ez dauka oskailuko hotza txirbilekin. Let's go. Honekin. A ber, hartzen dut apur badanetik. Bai, saiatu hartzen aparra hori pixa. Mira, Txona. gaur, ze biharzeta epate. Ondo, Bitu Alberto, zoizatzen dut. Bueno, lagunok egia da. Luz seguntzeko gaurko saioa, eskerrik asko horregotearren,